Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kaixo, egunon. A ber, ez dakit, hau da bilen edo ez da bilen, porque ez entzun. Bale. Bale, kaixo, egunon, ez bereiek esan duten bezala, ni Naiara Barradizagirre naiz, eta orain aurkeztu ingo dut apurtzu bat gehiago nire burua ikusteko apurtzu bat zertan egiten duan lan, baina gero ja hasiko naiz ilargiei buruz eta gauza guiei buruz hitz egiten. Vale? Bueno, titulu bezala jarri dut ilargiak, zertaginak eta senario berdeak, eta itxaldian zehar ulertuko duzue zergatik izan den hori. Vale? Baina, printzipio, osaiko gara. Vale, orain ez du nahi. Lehen funtzionatu? Vale. Nor naiz? Bueno, ikusten duzuen bezala, pertsona normal bat naiz. Horiek guztiak ere bai pertsona normalak dira, edozein pertsona bezala. Baina ni, horiek guztien artean, esango genuke, ni emakume bat naiz. Gainera ama naiz ere bai, bi umetxo dauzkat, orduan lan hori izateaz gain, astronoma izateaz gain, ere bai, ama naiz, eta hori ni umeak zaintzen diharduten dut ere bai egunean zer. Eta zientzialaria naiz. Gehienok zientzialariaren irudia begiratuko bazenute batez ere gaztelaniaz. Googleen horrelako irudi bat aterako litzaizueke. Ikusten duzuenez hori da zientzialari tipiko bat, bere laborategien zartuta, batarekin eta horrela, baina da pertsona bat, ikusten duzuen bezala gizonezkoa dena, baina emakume zientzialariak ere bai existitzen gara. Eta orduan hau ere bai, apur bat gehiago bilatuta topatu zen ezakete. Orduan zientzialariak ez dira bakarrik gizonezkoak, Googleen begiratuko bazenute zientifiko, hori horrelako, edo zientzialari, ere bai, horrelako pertsonak geratuko litzaizueke. Ni gainera, zientzialari guztien artean, ze zientziak asko dira, zuek ja badakizkizue, batzuk bereizten, biologoak, geologoak, ni fizikaria naiz, Einstein izan zen bezala. Baina, bueno, horretaz gain, Einstein bezalako fizika ni izateaz gain, fizikaria izatez gain, beste astronomoa ere naiz. Zer egiten dugu zientzialariok? Gauza asko egiten ditugu, gauza ezberdin asko, oso zaila da saltzen batzutan, zer egiten duzu zure eguneroko bizitzan? Ni zientzialaria izateaz gain, orain ikusiko duzuen bezala ere bai irakaslea naiz, orduan zientzia egiteaz gain, klaseak emate ditut, baina orokorrean zientzia egiten dihardudanean zer egiten dut?
behatu egiten dut, nire kasuan planetak, baina behaketak egiten ditut, neurketak. Saiatzen gara gauzak aurre esaten, esperimentatu egiten dugu, depende zein gaietan, esperimentatu egiten dugu gauza batzutan, beste batzutan. Ni planetetan asko ezin dut esperimentatu, baina bai, nire emaitzak lortzeko, gauza ezberdinak egin ditzaket, ez? Zailkatu egiten ditugu lortutako erantzunak, hipotesiak, pila bat gauza hor dagoen bezala jarrita. Komunikatu ere bai egiten dugu, ni hemen orain egiten ari naizena. Komunikatu behar dugu gure aurkikuntzak zeintzuk izan diren. Toki ezberdinetan ere bai egin dezakegu lan. Lan egiten dugun tokiaren arabera, gauza ezberdinak ere bai egiten ditugu. Institutu edo agentzia zientifikoetan lan egin dezakegu, gu konkretuki astronomoak NASAn, ESAn ere bai, Europako Espazio Agentzia, beste institutu batzutan ere bai badaudela, hau Kanariar Irletan dagoen bat da, Institutu Astrofisika de Canarias, baina badago beste bat Andaluzian, hemen ez daukagu, astrofisikakoa, baina horrelako beste toki batzutan. Zentro teknologikoetan ere bai lan egin dezakegu, hor apurtzu bat ezberdina da lana, baina ere bai, antza handia dauka, enpresetan ere bai, enpresa hauek egon aldira zentro teknologikoetan edo enpresa txikitsuagoak izan daitezke, eta baita ere nire kasua den bezala unibertsitatean egin dezakegu lan. Unibertsitateko lana, jende askok pentsatzen du, gu klaseak ematen ditugula, eta listo. Baina ez, unibertsitateko irakasleak gara irakasle eta ikertzaile. Orduan, gure klaseak emateaz gain eta gure ikaslei erakusteaz gain tokatzen zaigun irakasgaia, gure arloko irakasgaia, gainera ikertu egiten dugu. Ikerkuntza egiten dugu eta hori lan horiek guztiak, ni lehen esandakoak ere bai egiten ditugu. Eta igual, gero batzutan elkarlanean NASArekin, aurkeztu duzuenak esan duzuen bezala, misio ezberdinekin, edo baita ESA, Europako Espazio Agentziarekin ere bai. Jolin, denbora guztien emango ditut gaizki honi, ez? Orduan, esan bezala, irakaskuntza egiten dugu, ikerkuntza egiten dugu, eta gero parte txikitsu bat ere gestiokoa, hori ez da oso atsegina, dira paperak egitea, burokrazia. Baina beste parte bat, niri ere asko gustatzen zaidana da divulgazioaren partea. Hori, apur bat aparte geratzen da beti, ez da derrigorrezkoa, orduan batzuk egiten dugu, beste batzuk ez da derrigorrez divulgatu behar, baina niri oso garrantzitsua iruditzen zait, zen niri ematen didat, ni ahal dut ikertu, lan hori daukadalako, eta iruditzen zait oso garrantzitsua hori ere bai zabaltzea. Iruditzen zait hori dela ere bai nire lanaren parte bat, hori zabaltzea, eta zuei edo beste pertsona batzuei, hau dena dakidan guztia beste maila batean azaltzea eta erakustea nola zer egin dugun, zer lorpen egin diren. Berez, atzo justu, aurkeztu zen gure taldeko azkeneko ikerkuntza lana, paper bat, artikulu bat idatzi dizuten taldeko ide batzuk, eta hasi ziren ja irratietatik deitzen, eta horrelako gauzak, ez? Orduan, hor divulgatzen duzu irratian ateratzen, behitu, ikusi dugu hau Marten, haize batzuk, ez dauzkat detaile asko, baina, haize batzuk, ezberdinak izan direla, ez dakit zer, ez dakit hor. Gero, tailerrak ere egiten ditugu, bertso zientzian parte hartzen ere bai, gauza ezberdinak, edo ona etortzea gaur ere bai, divulgazio parte horretako bat izango litzateke. Ni konkretuki, esan dizuedan bezala, aurreratu dizuedan bezala, ni astronomoa naiz, eta egiten dudana da, ez unibertso osoa aztertu, hemen unibertsoaren, galaxia askoren argazki bat jarri dizuet, ni ez naiz horretara dedikatzen, ni batez ere, esne bidean dagoen parte txiki batei dedikatzen diot nire eguneroko bizitza. Non dago parte hori? Horko puntutxu txiki, honetan, bale? Hortxe, hau da esne bidea, hau da guk gauden galaxia, eta gure hemen dagoen eguzki sistema, hori da guk gure taldean ikasten duguna, ni konkretuki ere bai horretan egiten dut lan, horko puntutxu txiki horretan dagoen parte txiki bat da. Hau galaxia bat da, horiek guztien arteko bat, pentsa zeinen handia den, eta gu gaude bakarrik aztertzen parte oso txiki bat. Geratu hau hemen, hau gaizki dago, hau hemen egon beharko luke. Ez dakit orain dela gutxi, entzun duzuen berri bat, oso garrantzitsua izan dena eta bar ere bai, gure esne bidea edo gure galaxiaren zentroan, badagoela edo aurkikuntza oso, asko telebistetan eta horrela agertu zen, gure esne bidean zentroan bagenekien bazegoela zulo beltz bat, baina orain atera diote lehenengo aldiz, orain dela 2 aste, argazki bat. Argazki bat, atera izan dute zuzeneko argazki bat, orduan behatu egin da, hor galaxiaren zentroan dagoena. Hau da gure galaxia
baina, klaro, gu barruan da gaudenez ezin dugu horrela ikusi. Hau, kanpotik ikusita izango litzateke, gu barrutik ikusten dugu esnebidea, horrelako marra bat bezala, hemendik ikusita, ikusten dugu zentrua, bueno, horrelako marra bat, ez? Orduan, hemen zentruan egongo litzateke zulo beltz hori. Ezin dugu ikusi begi hutsez, eta oso zaila, behitu zenbat urte, pasatu behar izan diren, teknologiakin eta horrela, hori ikusi alizateko. Oso zaila da ikusten, baina, bueno, lortu dute ikuste. Apa, hala berriro. Eta, konkretuki, esan dizudan bezala, nik aztertzen duana da gure eguzki sistemaren planetak, ez guztiak, zegu egiten duguna, gure taldean da, planeten atmosferak aztertu. Orduan, atmosfera daukaten planetetara planetetan bakarrik zentratuko gara. Merkuriok ez dauka atmosferarik, orduan ja, ez ebez. Artizarra bai, lurra ez, lurra beste batzuei usten diogu, gu eguzki sistemako beste planetetan aritzen gara. Orduan, artizarra bai, gero Marte ere bai, azken urteetan ere bai, ibili gara horretan, sartu gara mundu horretan. Marteren atmosfera oso fina, ez da oso nabarmena, da oso fina, baina badauka. Orduan hor, hasi gara gauza berriak egiten. Hasieran gu bakarrik egiten genituen ikerkuntzak, Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno ere oso urrun daude, orduan zaila da bertan lan egitea eta artizarrean. Horietan batez ere, horiek bai daukatela atmosfera oso dentzoa, hodei asko, zeinetan ikusi alditugun zurrunbiloak eta gauza ezberdinak. Orduan horretan zentratzen gara gehiago. Gero Urano eta Neptuno ere bai urteekin joan gara irudio beak lortzen. Hasieran oso zaila zen, horiekin lan egitea ere bai, geneuzkan irudiak ziren oso txarrak. Oso urrun daude eta txikitsuak dira, bitu, hauekin konparatuz, hau dago eskalan, orduan Jupiter eta Saturnorekin konparatuz, ez dira oso handiak eta gainera oso urrun daude, benetan urrun daude. Orduan zaila zen, baina azken urteetan ere bai, hasi gara ere bai, beraiekin lan egiten. Konkretuki, eta horrela da miriko naiz denbora guztian, nire ikerkuntza gehiena, Saturno ere bai gauzatzuak egin ditut, baina ikerkuntza gehiena egite dut Jupiterren inguruan. Baina gaur, ez nator horretaz hitz egitera, baizik eta ilargiei buruz. Zeren gu, badakizue, gure lurrak ilargi bat daukala, baina ez da eguzki sistemako bakarra. Orduan, eguzki sisteman denok ezagutzen dituzue planetak zentzuk diren, eta hori guztia, baina inatorra saltzera beste gauza purtzu bat bereziagoa, ez? Dizuet berriro salduko klasean kontatu dizuetena. Orduan, hau da gure ilargia, denok ezagutzen duzue, baina defini dezagun zer den ilargi bat. Ilargi bat da satelite natural bat. Planetak dira, eguzkiaren inguruan bueltak ematen dituzten gorputz horiek, baina zuzenean eguzkiaren inguruan. Ilargiak ordea dira planeten inguruan bueltak ematen dituzten gorputzak, eta gero aldi berean noski eguzkiaren inguruan, baina hor, ja ez daude zuzenean eguzkiaren inguruan bueltak ematen, baizik eta planetaren inguruan. Esan bezala, orduan, planeten inguruan bidatzen duten satelite naturalak dira ilargiak. Hau da, gure ilargia oso ondo ezagutzen dugu, gauean begiratzen baldin ikusi dezakezue, badakizkiko dugu gauza berezi batzuk berari buruz, adibidez, beti erakusten digula aurpegi berdina, gero jarriko izuet animazio bat hori zergatik gertatzen den, baina beti ikusten dugu aurpegi bat. La cara oculta de la luna, seguro entzun duzuela noiz bait. La cara oculta de la luna atzean geratzen dena. Orduan, ilargia, nire burua baldin bada lurra, beti begiratzen dit toki berdinen. Orduan, esan nahi du, biratzen dela horrela, nirekin batera, lurrarekin batera. Ez da mugitzen horrela ni ez naizen biratzen, ez dudan biratzen bitartean, 24 orduro, biratu egiten du buelta bat, eta horrela, edango denbora guztian begiratzen. Esan bezala, planeta guztiek ez, gehienek, ilargiak dauzkate, Merkurio eta Artizarra, 0, horiek ez dauzkate. Merkurio eguzkitik oso gertu dagoelako. Artizarra ez dakigu oso ondo, zergaitik. Logikoena izango litzateke baten bat eukitzea. Baina ez dago oso argi zergatik. Merkurio zergaitik ez, eguzkitik oso gertu dagoenez, igual, ilargi bat izan zezaken, baina eguzkiak irabazi eta kendu dio gravitateagarengatik. Nola eguzkiatiko gertu dagoen eta eguzkia oso handia den, igual galdu du, logikoagoa da, baina Artizarra ez da oso logikoa ez izatea. Zigia, distantzia batera dago. Gero lurrak, badauka gure ezagutzen dugun gure ilargia. Martek 2 dauzka, Phobos eta Deimos, Jupiterrek 79, Saturno, klaro, 23, Uranok 27, Neptunok 14, eta Plutonek ere, ez dut Plutoneri buruz hitz egin oraindik, planeta nanoa dena, ere bai badauzka. 5 dauzka, handiena txaron, karonte, hor txaron jate ditzen dena, naiz eta ez dauden eskalan jarrita. Zesan martin zuen? Hauei guztiei buruz hitz egingo dugu orain gehiago, baina zenbaki hauek
hemengo hauek sinistu aldituzu nahiko ondo, baina hemengo hauek aldatzen dijoaz. Ez gutxiagora, baizik eta gehiagora. Jupiter, naiz eta ematen duen, ez dagoela urrun, oso urrun dago gugandik ere bai. 5 argi urtetara. Hau da, 5 argi urtetara ez, unitate astronomikotara. Hau da, 5 aldiz lurra eguzkitik dagoen distantzia. Orduan, lurra eguzkitik hemen baldin badago, Jupiter dago 5 aldiz urrunago. Vale? Orduan, nahiko urrun daukagu. Zaila da, behatzea. Eta hortik aurrera, ere. Orduan, zaila baldin bada, Jupiter behatzen, ja ez da oso zaila, dauden teknika teknologiari esker oso ondo behatzen dugu, baina bere ilargiak ikustea ez da bat ere erreza. Orduan, noizean behin, egiten dira misioak aztertzeko gauza hauek eta topatu egiten dira gehiago. Hitzaldi hau prestatu nuen lehenengo aldiz, orain dela nahiko izan zen ja, baina aldatu behar izan dituen zenbakitsu hauek. Porque de repente topatu zituzten Jupiterren ezakitzen bat ilargi, ez dut goratzen, eta Saturnon baita. Urano eta Neptuno 27 eta 14, baina ziurrezki gehiago izango dituzte. Neptuno dago super urrun. Osea, behatzea ondo Neptuno ez baldin badoa, ara misio bat behatzera oso zaila da. Orduan, ezagunak momentuz 14, baina ziurrezki gehiago izango ditu. Ziur. Berriro gure ilargia nola sortu zen, eta zergatik dago apur bat okertuta. Nondik datoz ilargi hauek, zergatik daude hor? Bueno, gure ilargia, pentsatzen da, edo teoriarik zabalduena da, Teia, Marteren tamaina izango zuen planeta bat, eguzki sistema sortzen ari zenean, pentsa eguzki sistema sortu zenean, ez da estanda, baina espantzio moduko bat egon zela. Nebulosa planetario baten barruan egongo ginateke, gu ez, porque oraindik zen sortu lurra, baina nebulosa planetario bat zegoen hortik, hasi zen biraka, eta txikitzen dena kolpatzen zentru batean, eta bat batean, ja ezin zuen gehiago aguantatu, eta expanditu egin zen. Hortik, erdian eguzkia sortuko zen, horregatik nebulosa planetario, horrela sortzen dira izargo edienak, eta orduan hor ilargia zentruan geratuko zen, eta inguruan materia pilo bat. Materia hori joan zen pilatzen, urrunenak dira, gaseosoenak diren planetak zergaitik normala da hori. Batzutan izan daiteke zegotea hain ordenatuta gure eguzki sisteman bezala, Baina normalena da, gaseoso handienak distantzia batera sortzea, eta erdian, edo eguzkitik gertuago, arriskuak. Gravitateak gehiago erakorri ditue, gazak geratu dira hortik, gure eguzki sisteman gainera gertatu zen Jupiter izan zela lehenengo sortu zena, eta horren inguruan ja joan ziren sortzen besteak. Baina hasieran pentsa, sortu zen Jupiter, hor material hartu zuen, lurra, baina material asko geratzen zen solte. Eta Teia ere, hortik geratu omen zen, ezekien oso ondo, edo ezekien, de repente igual bere orbidatik atera zen, ez dakigu zergatik, oso inestablea zen momentu hartan eguzki sistema, eta lurraren gana hurbildu zen. Talka egin zuen lurraren kontra, eta talka horretan, ia biak urtuko ziren guztiz. Hau da, estanda handia izan zen, energia oso handia sortu zen hor, eta orduan lurra guztiz urtu esan nahi dut, lava, horrelako materialak oso berotu ziren harriak, berotu zen hor zegoen material guztia, eta hori urtu egin zen, gero sobratzen zen material ere bai aterako zen atmosferara, eta orduan hemen inguruan daukagu material guzti hori izango zen Teia eta lurraren nahaste bat. Denbora pasatu ala, joan ziren berriro, hemen daukagu material guzti horiek multzokatzen, ilargia sortu zen arte. Gero beste teoria batzuk ere bai badaude, baina hau da zabalduena horregatik kontatzen dizuet. Eta ez dakigu ziur negatik den, baina talka... Bai. Hauek... hau batez ere, eta zabalduena da, hau modeloak lortzen da, baina egiten dituzten probak nik kimikari buruz ez dakit gehiegi, baina lurrean topatzen diren isotopo eta gauza horiek, berdinak dira ilargian dauden antzekoak. Edo batzuk dauzkatea mankomunean. Orduan, nolabait, horregatik da zabalduena, talkaren bat egon behar izan du noizbait bien artean. Badaude beste teoria batzuk igual separatu dutzel, baina, klaro, hor talkaren bat oso energetikoa gertatu behar izan zen. Eta gero, gainera honekin, hori hau ja ere ez dago oso probatuta, baina honekin probatu daiteke gure lurrak daukan inklinazio hori. Gertatzen da, beste planeta batzuk ere bai dauzkate eta asko zere handiagoak, baina, klaro, esaten dizuena, hain inestablea zen
eguzki sisteman zegoen hori guztia, ba igual beste planetak ere bai talkak izan zituztela, eta gure lurra eta gure ilargiari buruz gehiago ezagutzen dugunez, ba argiago daukagu, eta orduan, ba inklinazio hori, gure, bueno, ba urtaroak existitzen dira inklinazio horri esker. Eta orduan, bueno, ba lurraren inklinazio hori izan ziteken honengatik. Vale? Beste, inciso, hau okurritu zaitu orain, galdetu didazulako, baina beste egunean, nire alabak, oso asko txikiagoa da, zuek baino, 8 urteko esan zian, no, urtaroak badaude, udan eguzkitik hurbilago gaudelako. Eta ez dakit zer kontatu dizueten, zuek ja nagusiak zarete, kontatu aldi zueten, benetako errealitatea. Nire alabari esan dion, ez que lurra dago, y me dijo, ¿qué? Me miró como las vacas al tren, baina zuei bai azaldu aldi zuedala, eta urtaroak ez dira eguzkitik hurbilago edo urrunago gaudelako. Lurraren orbita, lurraren ez, ilargiaren orbita, lurraren inguruan ia zirkularra da. Eliptikoa da, bai, eta zuen irakasleak esan behar dizuete eliptikoa dela. Baina eliptikostasun hori oso txikia da. Ba, ia zirkunferentzia bat da. Orduan hori ez da arrazoia. Arrazoia da inklinazio hori. Eta udan gu gaude horrela eguzkiari begira denbora gehiago, beraz uda da guretzako, negua da hego hemisferioan daudenentzako, horrela dagoelako lurra, orduan ipar hemisferioan dago ilargia inziditzen, eguzkia inziditzen gehiago, eta orain, eguzkia sari garela, eguzkiarekin inziditzen gehiago, eta hor dagoen marrazki horretan kontrakoa. Horrela dago, orduan, eguzkia inziditzen du gehiago, egopoloan. Eta orduan hor, bero gehiago egiten du egopoloan, uda da egopoloan, eta negua gure poloan, ipar poloan. Bale? Ipar poloan. Bueno, ipar poloan ez, ipar hemisferioan. Bale? Horregatik da. Eta erdibideko guztia, udaberria eta udazkena. Bueno, jarrai dezagun. Fobos eta Deimos. Fobos eta Deimos dira Marteren ilargiak. Marteren bi ilargi hauek dira Fobos eta Deimos. Bueno, bi hauek lurra ez bezala, ilargia ez bezala, harrapatutako asteroideak edo, harrapatutako ilargiak, zeia ilargi deituko diegu. Zer esan nahi du horrek? Hauek bi asteroide ziren, hortik zebiltzaten ere bai, apur bat galduta, eguzkiaren gravitatearen eraginez, mugitzen, eta bapatean, bere bidean, topatu zuten Marte. Eta Marteka pasa izan zen, ez zuten talka egin Marteren kontra, baizik eta pasatu ziren Marterentik distantzia egoki batera, eta Martek harrapatu zituen. Hau da, Marteren gravitateak harrapatu zituen. Eta orduan hasi ziren orbitatzen Marteren inguruan. Orduan, horiek bi asteroide harrapatutako asteroide izango lirateke, eta ze gertatzen da hemen, lurrean, ilargia, badakigu, separatzen ari dela oso astiro, baina aldetzen ari da lurretik, oso astiro. Hemen, Marten gertatzen dena da, Fobos ari dela hurbiltzen, justu kontrakoa. Eta purtsu bat arinago gainera. Orain ez ditut goratzen datuak, hemen dauzkat apuntatuta, esango dizuet. Hemendik neukan, gainera. Fobos, Martera hurbiltzen ari da, 100 urtero, asko, ia 2 metro. Ez da gehiegi hor dauzkagun distantziekin, baina nahiko da. Zuentzako izango da, baina tonteria, 2 metro, 100 urtero, pues todavía lo que le queda. Baina nahikotxo da, gutxi falta da, komilen artean gutxi, 40 milioi urte falta dira Martera heltzeko. Hori gutxi da, gure eskaletan, sortu zenean eguzki sistema, guk egiten dugun eskaletan, gutxi da egia esan. Baina, guretzako, gure bizitzan, ez dugu biziko. Gertatuko dena da, Fobos hurbilduko zaiola pixkanaka, edo esain pixkanaka, Marteri, eta oso hurbil dagoenean, igual egingo dut talka, ez dakigu gertatuko den, ezin dugu aurrekusi, baina bai, modeloek esaten duten ere bai, da, talke egingo duela Marteren kontra, edo hurbilketa horretan, beraien arteko energia hainbeste handituko da, eta Fobos txikiagoa denez, apurtu egingo dela, eta Marteren inguruan horrelako asteroide txikitzuen erastun bat sortuko dela. Eta gero jauziko dira harri guztiak Marteren kontra, eta listo. Segurazki oso polita izango da, baina ez dugu ikusiko. Eta bi asteroide hauek, gure ilargia bezala, beti erakusten diote aurpegi berdina planetari. Sinkronoak dira planetarekin. Horrela esaten da. Ez dira denak sinkronoak,
konkretuki ikusi ditugunak orain arte, Phobos eta Deimos. Deiargia, bai, baina beste denak ez, bale? Eta hau da lehen egin dizuedana, ni biraka ibili naizenean, hor gertatzen dela, bale? Denbora guztian erakusten diote aurpegi berdina planetari. Guazen Jupiterrekin. Jupiter dauzka 79 ilargi, asko dira, Saturnoko oraindik gehiago dauzka, eta denak aztertzea eta ikustea oso zaila da. Asko dauzkagu, eta egin dezaketena edo honetara dedikatzen diren zientzialariak egiten dutena da beraien trajektoriak ikusi, norantza mugitzen diren, zein norabidetan eta bar. Baina bai, badaudela 4 oso ezagunak eta oso garrantzitsuak direnak, oso aztertuak izan direnak. Eta dira, Galilearrak deitzen direnak. Hemen behan, jarri dizuedan marraskitsu honetan, hementxe, daukaguna da Jupiter eta 4 ilargi horiek. Io, Europa, Ganimides eta Kalisto. Hauei Galilearrak deitzen zaie. Galileok bere teleskopioarekin, teleskopioa asmatu zenean, ja ikusi zituen. Berak identifikatu zituen eta horregatik deitzen zaie Galilearrak. Eta gu teleskopio normal batekin, ez da oso ona izan behar, inkluso onak diren prismatiko batzuekin begiratzen baldin badiogu Jupiterreri ikusi alditugu. Horregatik dira, ere bai garrantzitsuak, astronomoa adituen munduan. Satelite Galilearrak beraz, 1610 urtean aurkitu zituen Galileok berak. Hemen dauzkagu berak egindako lehenengo behaketak. Berak hasieran ikusi zuen Jupiter, hor planeta potolutsuagoa, marratxuak zeuzkana, eta bar, eta 2 puntutzu, 2 izartzo, edo berak ezekien zer ziren, baina 2 puntutzu. Beste egun batzuk beranduago, 3 puntutzu. Beste batzuk beranduago, eta hor joan zen apuntatzen. Eta orduan konturatu zen, handa hauek, izango dira argitsu hauek bere inguruan daudenak, hurbil, izango dira sateliteak. Eta dira bueltaka bere inguruan, eta horregatik batzutan, batzuk ikusten ditut, beste batzuk ez, igual, lehenengo behaketan biak zeuden atzean, edo falta diren biak aurrean, edo bat aurrean bat atzean, baina, joan zen ikusten, hori gertatzen zela. Eta behaketa asko egin ondoren, ikusi zuen sateliteak direla. Vale? Hau, berez, argazki hau, ere bai da erreala, vale? Hau da, eta bestea ere bai, hau hemen geneukana, hemen geneukana ere bai, hauek dira teleskopio batekin, pertsona bat deakiena eta argazki asko atera dituenak, ateratako irudiak, argazkiak. Beraz, Io, Europa, Ganimides eta Kalisto. Io oso volkanikoa. Berez, eguzki sistemako tokirik volkanikoena. Bertan dago denbora guztian volkanismoa dago hor topera. Europa oso garrantzitsua izango da datozen urteetan. Hau da, bizitza topatzeko hautagai oso aproposa. Ez bizitza gu bezalakoa, ez bizitza animalitxoak edo arrainak. Baina bai, bizitza bakteriano bat topatzeko toki egokia dela. Zergaitik? Hor ikusten duguna da izotzezko kapa bat, eta izotzezko kapa horren azpian badakigu ozeano bat dagoela. Ura dagoela eta gero egongo da nukleo bat eta hori guztia, baina ur asko dago. Gerta daiteke hor barruan ematea egoera egokiak bakterioak egoteko. Batzutan, izotz horiek, planeta ez dira planetak, ilargi hauei gertatzen zaiena da, beraien planetaren inguruan biratzen direnean, horrelako indar batzuk, mugitu egiten dira, batzutan planetak harrapatzen du hemendik, beste batzutan toki batzutik, eta orduan hor geratzen da, marea indarrak deitzen direnak. Horrelako mugimendu txiki bat daukate, baina, gravitatearen eraginez, batzu bat doz horrela egiten. Eta orduan azkenean, beraien izotz horiek apurtu egiten dira, berotu egiten dira eta apurtu egiten dira, eta hortik geiserrak ateratzen dira. Barneko uraz osatutako geiserrak. Datozen misioak, JUICE bezalako misioa, 2024an jaurtitzea pentsatzen dena, nahi du joan ilargi Galilear hauek eta beste batzuk aztertzera, eta bertatik harrapatu ur hori eta ikusi aber bakterioak dauden. Beste gauza batzuen artean. Hori Europan, Ganimides, eguzki sistemako ilargirik handiena. Hau ere bai, ez dago inargi, Europa bezala, Europa da el que más superargi daukagu hori gertatuko dela. Ganimides, Jupiter da eguzki sistemako planetarik handiena, hori jakingo zenuten. Ganimides da eguzki sistemako ilargirik handiena. Handiena dauka, erreza. Eta gero Kalisto, hori bai, pentsatzen dela, Europaren antzeko zeozer gertatzen zaiola. Barruan pentsatzen da ozeano bat daukala,
eta antzeko fenomeno bat gertatu aldela. Vale? Orduan ere bai hori garrantzitsua. Kalisto gainera ere bai sinkronoa da, beti irakusten dio Jupiterreri aurpegi berdina. Eta hau da, lehenengo hitzaldiaren tituluan geneukan, lehenengo hitz hori, zegatik jartzen zuen Asenorio berdeak. Bueno, hau da, astronomiako ikasleek erabiltzen duten erregela mnemotekniko baten ondorio. Herrialde anglosajoietan erabiltzen duten erregela mnemoteknikoa, ingelesez da, baina, bueno, honetaz gogoratzeko, Europa Ganimedes Kalisto, ni orain ja gogoratzen dut komo dekarraria askotan esaten dudalako. Baina hasieran pentsatzen nuen, I eat green carrots. Orduan, Io, Europa eat Ganimedes green, Kalisto carrots. Horregatik da. Orduan hau da, lehenengo gogoratu nahi baldin badituzue, gogoratu esaldi horretaz, I eat green carrots, ikidei superbien. Ilargi galilearrak ezagutzen ditut, eta izenak esan dituzue. Saturno da erastunen erregea. Badauzka erastun oso ikusgarriak, oso politak, baina baita ere ilargien erregea da. Dauzka 82, oraindik 83. Ezagutzen dugun ilargi gehien daukan planeta. Vale? Por cierto, beste datu garrantzitsu bat. Ez da bakarra erastunak dituena. Uranok ere erastunak dauzka. Eta hau normalean bai ikasten dela testu liburu normaletan. Uranok badauzkala erastunak, baina finagoak direla, ez da ezaizki oso ondo ikusten. Baina Jupiter eta Neptunok ere badauzkate. Jupiterrenak dira oso finak, baina izan baditu. Orduan, ez da erastunak dauzkan bakarra, naiz eta bai ikusgarrienak eta politenak seguru baiet. Eta Neptuno baita, hori modu bat. Ez da ilargien gauza bat, baina bai eguzki sistemakoa. Eta gainera ez dakitakizuen, baina erastun hauek ez dira gaseosoak, ez da gaza. Hor daudenak dira partikulak. Partikula txikiak, garritxoak, ez dira asteroideak bezalakoak, baina asteroide txikiak izango balira bezala, hor metatuta eta planetaren inguruan bueltaka dabiltza. Bueno, hemen jarri dizkizuet, nola Saturno klaro 23 dauzkan, jarri dizkizuet ezagunenak direnak. Titan eta Encelado. Bi arrazoi ezberdinengatik dira ezagunak eta garrantzitsuak, baina ezagunak eta garrantzitsuak direnez, kontatuko izuet. Titan. Zer da Titanei buruz gehien harritzen edo gure atentzioa deitu zuena bertara misio bat inkluso bidaltzeko. Bueno, atmosfera daukan satelite bakarra dela. Eta hori oso garrantzitsua da bizitzaren bilaketa horretan. Berriro, bizitza bakteriano bat. Bizitza, badakigu eguzki sisteman ez dagoela, bizitza inteligenterik, edo, gu inteligenteak baldin bagara, bizitza gu bezalako bizitzarik. Baina, egon daiteke, nonbait, bakteriaz osatutako bizitza simple bat. Orduan, Titan ikusi zenez, atmosfera zeukala, garrantzitsua izan zen, zergatik gaude gu hemen? Gu hemen gaude gure atmosferari esker. Bestela ez ginateke egongo, Marten zergatik ezin da egon bizitzarik, zergatik ez da bizigarria. Atmosferarik ez daukalako, daukan atmosfera badauka, esan dizuet lehen, baina oso fina da, ezin gaitu babestu kanpotik etortzen zaizkigun radiazio guztietatik, eta gainera ez gaitu babesten hotzetik ere ez. Gure atmosferak babesten gaitu radiazioetatik, eta baita ere temperatura ez oso ekstremoak izatetik. Orduan oso garrantzitsua da gure atmosfera, eta gure atmosfera zaintzea noski. Eta justu Artizarrean kontrakoa gertatzen da. Artizarrean gertatzen dena da, daukala oso atmosfera densoa. Bertan gertatzen da negutegi efektu ikaragarria, itxela. Orduan, atmosferak garrantzitsuak dira bizitza egoteko ere bai. Orduan Titanen ikusi zenean atmosfera zeukala, guazen ikustera zer dagoen bertan. Hain iruditu zitzaien, momentu hartako ikertzailei garrantzitsua, Huygens bidali zurtela bertara. Zer da Huygens? Huygens da Cassini misioa, ez dakit entzungo zenuten Cassini misioa zitzeitea, baina Cassini misioa izan zen, misio bat joan zen Saturnora, Jupiterretik pasatu, Saturnora joan, eta Saturnoren inguruan biraka geratu zen misio bat. Hasieran zegoen planteatuta 3 urtez joateko, 14 geratu zen, hain izan zen arrakastatua eta hain ondo joan zen dena, 14 urtez geratu zela Saturnoren inguruan biraka. Baina hori egiteaz gain, argazkiak atera, datuak hartu, egin izan zen Huygens, hor zegoen espaziuntzia, eta bazeukan, honek daukan bezala, katxarrita bat ateratzen zaiona, bazeukan horrelako sonda bat,
Huygens deitzen zena, eta lur hartu behar zuena Titanen. Ikusteko Titanen zer zegoen, baina bertan ja lur hartuz. Orduan, lurra hartu zuen Titanen. Horrela, gutxi gora bera, ez da benetako argazkia, baina gutxi gora bera pentsatu zuen nola gertatu zen guztia. Berez, argazki bat atera zuen, eta datu asko hartu zituen planetakoak. Misio honi esker, jakin izan genuen, lurrak bezala gorputz likidoak dauzkala gainazalean, hori da lehenengo aldia gertatzen dena eguzki sisteman. Martek badauka ura, baina azpian dago sartuta, bere izotzen azpian, poloetan sortzen diren izotzen azpian, edo lurra azpian, Europa esan dugu ere bai ura daukala, baina izotzen azpian, hau zen lehenengo aldia ikusten zela planeta edo, kasu honetan satelite bat, zeinek likidoak dauzkan gainazalean. Baina likido hauek ez dira urezkoak, hidrokarburo lakuak dira. Beraz, pentsatzen da, gertatzen da, porque hori ere bai aztertu zen, atmosfera nitrogenoz eta metanoz osatuta zegoela, eta beraz, bertan ez dela uraren zikloa gertatzen, hau da, ura lurrundu, odeiak sortu, euria egin eta berriro hasi, baizik eta metanoaren zikloa gertatzen dela bertan. Orduan, metanoaren zikloa gertatuko da, eta urtaroak ere bai baditu. Beraz, lurraren antza, komilen artean dauka, gertatzen dena da, eguzkitik oso urrun dagoela, beraz, hotz egiten du, baina, eta gainera, bi eguzki izango balitu bezala izango litzateke, ze eguzkiaren, ez aiterako orain, sarrera eta irtera ikusiko genuke Titanetik, baina baita ere, hor dago, ez da oso ondo ikusten, baina hemen dago, Saturnoren irteera eta sarrera ere ikusiko genuke Titan satelite horretatik. Eta gainera, pentsatzen da ere, bai ez dago frogatuta, baina nahiko ziur pentsatzen dute, honek ere bai, bere geruza, kanpoko geruza horren azpian, ere bai ura izan dezakela, eta orduan ere bai igual bizitza gainazalean ez, baina ere bai barneko ozeano horretan egon daitekela. Eta Encelado oso askoz txikiagoa da, lehen ikusi duzue honetan, behitu hau daude eskalan, orduan askoz ere txikiagoa da. Hau da, fondokoa da Saturno, hau da Titan, eta hau izango litzateke Encelado. Encelado garrantzitsua da ere bai beste Europaren arrazoi berdinagatik. Gainera, kasu honetan, Enceladoren kasuan, bai Cassini bertatik zebilenean Saturno hori biraka eta bere sateliten artean mugitzen, bai, kapasa izan zela Cassini bertatik pasatzea geiser horietako bat ari zirenean ateratzen. Orduan ja, badakite ere bai Enceladon, barne ozeano bat dagoela, izotzu guzti horien azpian, apurtzen direnean horri ikusten diren, grietatxo hauek eta bar, orduan hortik aterako da ere bai, ateratzen da ura, eta hori ikusi izan zen, argazkiak atera, espektroskopia egin, eta ikusi zen ura zela, HBO, gutxienez bazegoela, eta hori guztia. Hemen ikusten dituzuen hauek guztiak, izango lirateke horrelagatik sortzen diren geiserren sarrerak, edo horiek, eta hemen ikusten dituzuen puntutxoak, sateliteetan ikusten dituzuen horrelako puntutxoak, ilargian bezala, eta Merkurioan ere baina ikusten dira, horiek dira talkak, asteroiden talkak. Asteroide bat etorri dela eta talka bat utzi duela hor. Ikusi ditugu, lehenengo hauen ilargiak. Uraro eta Neptunok ere bai asko dauzkate, baina ez dakigu gehiegi beraiei buruz, esan dizudanagatik, oso urrun daudelako. Eta gero, Pluton geratuko litzaiuke. Baina Plutonekin, edo Plutonen ilargiekin, jarraitu baino lehenago, hitz egingo dugu apurtzu bat Plutoneri buruz. Ze batzuk igual entzun duzue Pluton planeta zela edo ez dela, gutxienez nire alaba ere bai oso argi dauzka, ez da ni azaldu didalako, baina ikastolan jaitzen dutelako, eta Pluton zer, eta batzuk interesa daukate, eta Pluton zer gertatzen da Plutonekin. Pluton hor jarraitzen du, ez zaio zer gertatu, ume txikitsu batzuk galdetu zidaten bezala behin, baina zer gertatu zaio, txikitu egin dela? Ez da txikitu, bera zen bezalakoa jarraitzen du izaten, gertatu den bakarra da, izen berri bat jarri diotela, eta orain kontatuko dizuet zergatik. Edo kategoria berri batean sartu dutela. Ja ez dago planeten kategorian, baizik eta nanoplaneten kategorian. Eta berarekin beste batzuk ere bai bertan egongo dira. Pluton, gizon honek topatu zuen, Clyde Tombaugh, 1930 urtean, orain dela asko, hil egin zen orain ez asko, eta bere errautzak bidali zituzten, ez dakit entzungo zenuten ere bai misioni buruz, New Horizons misioan.
New Horizons da, da, oraindik dago martxan. Misio bat, lurretik atera zena Pluton oraindik planeta zenean, eta bere misioa beste planeta batzuetatik pasatzeaz gain zen Plutonera heldu, eta bidaian, joaten ari zela, Pluton kategoriaz aldatu zuen. Hor misioarentzako izan zen apurtzu bat de jolin, bagindoa zen planeta bat ikustera eta orain derrepente nanoplaneta bat, baina hala ere oso garrantzitsua eta azken finean interesa berdina bakarrik da izen kontu bat. Bere errautzak hor bertan bidali zituzten, misio horretan bidali zituzten Plutonera eramateko. Hau da, misio horrek ateratako argazkia Plutonena. Hasieran jarri dizuen argazki honetan, daude gezitxo batzuk ezatek ikusten dituzuen, baina Clayton Bo horrek argazki hauei begira, pentsa, zelako saia, hemengo puntutzu hau eta hemengo puntutzu hau dira Pluton, eta klaro, ikusi zuen, izarrak guztiak toki berdinetan daudela, baina hori, mugitu intzela, asko fijatu behar gara, baina, berak ikusi zuen, fijatu behar garen, hori derrepente mugitu da. Ez da izar bat, zer da? Planeta bat, edo momentu hartan planeta berez. Honek deskubritu zuen, hau da, gu hasieran ez genekin oso ondo nolakoa zen Pluton, oso urrun dago eta oso txikia da, baina ja, New Horizons heldu zenean, horrelako argazki polita atera zuten Plutonena. Orbita oso estentrikoa dauka. Eta orduan, hor ja hasi ziren dudak, nola dituko diogun, ez diogun dituko, tarari. Baina, azkenean, erabaki zuten planeta konsideratzea, naiz eta oso urrun egon, eta bitu beste planetan orbitak zelako planoan dauden, eta hau zentrizitate handia daukala. Orduan 17 gradu orkertuta dago, bestekiko, baina hala ere, erabaki zuten, planeta izango da, oso urrun dago, ez dakigo oso argi, baina eguzkiaren inguruan birak ematen ditu, eta listo. Zer gertatu zen? Urte batzuk asko. Beranduago, 2005 urtearen inguruan, tipo hau, Michael Brown, eta beste tipo batzuk ere bai, baina Jose Luis Ortiz, izango dut Andaluziako institutoko ikertzaile batek ere bai beste batzuk deskubritu zituen, hasi ziren deskubritzen horrelako gorputz gehiago. Plutonen antza, edo Plutonen inguruan zeuden beste gorputz batzuk. Eta orduan, berak liburu horretan nola hil nuen Pluton eta zergatik merezi zuen, azaldu zuen ere bai, hau idatzi zuen apurtzu bat beranduago, azaldu zuen zergaitik Pluton ja ez den planeta. Ez du hil Pluton, baina apurtzu bat egiteko joko hori, azaldu zuen zer gertatu zen. Gertatu zena izan zen, horrelako beste gorputz batuk, Haumea, Eris eta Makemake agertu zirela eta nolabait, azten ari zela planeten zerrenda asko handitzen. Eta erabaki zuten kategoria berri bat egitea. Hori erabakitzen du International Astronomical Union, IAU, erabakitzen ditu gauza hauek. Eta erabaki zuen, planetaren definizio berri bat egin zuen, edo zehatzago bat egin zuen, planeta bat izango da gorputz bat, nahiko borobila dena oreka hidrostatikoa gainditzeko, igual oreka hidrostatikoa esaten dizuet, suena txino, baina horrek esan nahi du, nahikoa gravitate eta dentsitate daukala borobila izateko eta gravitateari esker borobildu egin dela. Gainera, eguzkiaren inguruan zuzenean biratu behar du, hau da, ezin da satelitea izan, zuzenean eguzkiaren inguruan, eta gainera, beraien orbita beste gorputz txikiago ez garbitu behar izan dute. Zer esan nahi du horrek? Ez da guztiz garbitu, hor dago horrela jarrita. Horrek esan nahi du, bere orbitan bakarrik egon behar dela planeta hori, hau da, lurraen planetan, orbitan bakarrik dago lurra, edo lurrak menperatzen duen, edo planetak menperatzen dituen beste gorputz batzuk, hau da, ilargia. Ilargia badago gure orbitan, baina dago menperatuta lurrarengatik. Lurraren gravitateak menperatzen du ilargia. Orduan, bai balio du. Jupiter adibidez. Jupiterrek dauzka pila bat gorputz bere inguruan biraka, baina horretaz gain, badaude troianoak deitzen diren beste asteroide batzuk, doazenak apurtzu bat bere aurretik eta beratzetik, baina bere indarrarengatik mugituta. Orduan, berak menperatzen ditu beraien mugimenduak. Orduan, horrek ere bai balio du. Baina, Plutonen orbitan, bera ez ziren beste gorputz batzuk bazeuden eta Plutonek berak ez zituen menperatzen. Orduan, hori izan nahi du garbitzearena. Orduan, Pluton, hasiko naiz Plutonetik, Pluton aurkitua izan zen urte horretan, eta justu definitu zutenean kategoria berri hori nanoplanetara izatera pasatu zen, gero Haumea,
2003 urtean aurkitu zen, horregatik esan dizuet 2005 urtearen inguruan, ze batzuk lehenago deskubritu ziren, baina ez ekiten zer egin beraiekin. Gorputz bat topatu dugu, non jarriko dugu, ze kategorian, bueno, baina sortu zenean kategoria hori, sartu zuten ere bai, hemen eztabaida handi egon zen beraien ikertzaileen inguruan, ze batzuek esaten zuten Michael Brown izan zela, beste batzuk Jose Luis Ortiz, batzuk eske ni topatu dut lehenago, ez ni izan naiz, bueno, eztabaida handia egon zen horren inguruan. Bai. Tamaina antzekoa izan da, bai. Nik uste dut Clayton Bock honek izan zuela sorte bat, justu begiratu zuela eta aurkitu dut, porque behitu zelako irudiarekin. Baina bai, nahiko beranduago. Gero eriz, apurtzu bat beranduago, eta make ere bai Michael Brownek, ja Michael Brown hasi zen topatzen, y se puso como las botas. Igual ere bai teknika berriak, igual berak eta gehiago egin ziren toki horretarantz Hubble erabilita, bueno, horren arrazia izango da. Eta azkenik, Ceres. Zergatik utzi dizuet azkenerako? Ezberdina da Ceres. Ceres ez dago Plutonekin Neptunotik aratago hor oso urrun. Ceres, Jupiter eta Marteren artean dagoen asteroide gerrikoan dago. Asteroidetzat hartua izan zen, baitu hau oso orain dela asko aurkitua izan zen, askoz ere hurbilago dagoelako, Marte eta Jupiterren artean. Berez, hau Giuseppe Piazzik topatu zuen, izan zen Neptunoren aurkikuntzan ere bai egon zen hortik lotuta, baina ikusi, Neptuno baino 55 urte lehenago aurkitu zela, osea, oso orain dela asko. Hasieran planetatzat hartu zuten, ze bueno, hor zegoen Marteren atzean, esenek sekiten asteroide gerrikoari buruz, eta zebez, ikusten zuen beste gorputz bat, bale, asteroide markatu planeta izango da. Gero, asteroidetzat hartu zuten, zeia ikusi zuten, asteroide gerrikoan dago, bere inguruan pila bat asteroide daude. Bueno, barduan ja, esan zuten, bale, asteroidea izango da, eta honek, 2006 urtean, nanoplaneta kategoria berri hau sortu zenean, esan zuten, hau ere bai, borobila da, eguzkiaren inguruan egiten du bira, asteroideak baino borobilagoa da, berez orain badaude beste bat sartzekotan, hor ere bai dagoena, eta nanoplaneta izendatu zuten ere bai. Hau ezen geranduago lortua, baina badago. Orduan hor badago familia berri bat nanoplaneten, ez dago Pluton bakarrik. Plutonekin jarraituz eta ilargiekin jarraituz. Plutonek badauzka 5 ilargi izan dugu, baina bat oso garrantzitsua dena, Caronte. Caronte eta Pluton, egia esan genezake, sistema binario bat edo sistema bitar bat osatzen dutela. Zer da hori? Bueno, hau izar batzuekin ere bai gertatzen da. Biak, elkarrekin biraka dabiltzala, zentru amankomun batekin. Hemen berdaina gertatzen da. Pluton eta Caronte, ilargiarekin ez bezala, ilargia, gure lurraren inguruan biratzen du, masa zentrua lurraren punturen batean nonbait dagoelarik. Orduan, gutxi gora bera, naiz eta lurra bai mugitzen den apurtxu bat, ez da gehiegi mugitzen. Hemen zer gertatzen da? Bien arteko masa zentrua, hain dira berdintzuak, beraien arteko masa zentrua hor nunbait bien artean dagoela. Orduan, biratzen dute, ere bai horrela. Horregatik, esaten da, eta hemen animazioak funtzionatzen duen, hau goikoa, izango litzateke goiko hau, Pluton eta Caronte, ikusten duzu hor honen inguruan biratzen dutela, eta ez planeta barruan dagoen baten inguruan, eta hau izango litzateke lurra eta ilargiarena. Lurra eta ilargia ordea, bai masa zentrua dagoela lurrean bertan kokatuta. Eta horregatik esaten da sistema bitar bat osatzen dutela. Eta orduan beste arrazoi bat, Pluton ez izateko planeta, edo gutxienez ez besteak bezalakoa. Eta gaur egun, badakigu ere bai, exoplaneta asko badaudela, hau da, gure eguzki sistematik kanpo planeta asko daudela, berez, pentsatzen da, izar guztiek planetak dauzkatela, ez dut esango guztiak seguru, baina ia gehienak. Badakigu ere bai, lehen esan dizudana, galaxia guztiek zentruan badaukatela zulo beltza. Orduan, gauza horiek badogoaz ezagutzen gero eta gehiago. Eta orduan, exoilargiak ere bai existituko dira. Hau da, exoplanetek dauzkaten ilargiak. Berez, hemen jarri dizkizuet bi badaudenak ikusi direnak, planeta batzutan, exoplaneta batzuk ondo behatu ahal izan direnak, gehiago ezagutzen dira gaur egun ere.
Baina hauek behatzea asko zer zaila gauzango da, baina ilargiak ere bai badaude beste toki askotan unibertsuan. Eta azkenik, falta zaigu sartaginen azken, zergatik sartaginak, esan dizuet green carrots horiek, zenori berdeak, eta sartaginak zergaitik. Bueno, NASA-ko, nola ditzen dira, los que llevan las redes sociales, bueno, los manager horiek, ideia oso on bat izan zuten, eta oso ona izan zen, porque niri momentu hartan heldu zitzaidan WhatsApp bidez. Eta izan zen, NASA Europa Clipper misioaz, joan zen Jupiterren ilargiak behatzera eta bar, egin zuten hemengo mosaiko hau, eta jarri zuten Europa edo sartagina. Eta aukeratu behar zen, komentariotan jartzeko eta hori guztia. Orduan hemen jartzen dizuet, zuek orain ja ikusi duzuela, erresa izango duzue, zein da Europa eta zein da sartagina, edo zeintzuk dira sartagina. Zeinen beran? Hau? Denok argi daukazue? Bale, super adi egon zarete. Bale, klaro, hau momentuan jendeari heltzen zitzaion eta inorke zuen asmatzen, porque zein izan daiteke, bai hori da. Bale? Eta listo, hau da guztia, orain zuei uste dizuet galderak egiteko, edo nahi baldin baute hori txataren bidez ere bai egin. Bale, apurtzu bat luzatu naiz. Soy muy pesada, esan dizuet, soy capaz. Baina hori, galderarik baldin badukazue, edo zein gauzari buruz, ez baldin badakit, esango dizuet ez dakidala, eta honi buruz bada, hobeto. Harriko utatzera. Oepa! Txiko utarra. Nola egin dugu horrela? Da modelo bat. Eta hori ordenagailuek egiten dute. Gu badakigu gutxi gora bera non dauden, bueno, gutxi gora bera ez, badakigu non dauden izarrak. Gu hemen lurretik ikusten ditugun izar guzti horiek gure esnebidekoak dira, ez dira beste esnebidekoak. Ikusten dugun guztia, zeruan gauean, bueno, hodeiak ez baldin badaude, gure eguzki sistemako izarrak dira. Orduan hor, modelo bat egin dezakete, jakinda distantziak eta hori guztia. Gainera badakigu gutxi gora bera nolakoak diren galaxiak, eta hori guztia sartzen dute ordenagailuan, eta modeloa ematen diete. Hori artistikoa zen nik hor jarri dizuedana. Badaude beste batzuk egin da ordenagailuz, baina ez dira oso politak geratzen, porque son un poco artificiales. Geratzen dira nahiko borobitzuak eta horrela, baina dira artistikoak bezala, ilustrazioak. Eta esan dizuet, gezur bat, zeruan gauean ikusten dugun guztia, gure esnebidean, gure galaxiakoa da, gauza bat izan ezik. Eta hemen, herritxo batera joeten baldin bazarete, igual ikus daiteke. Andromeda, galaxia, ez dagoena gure galaxian, beste galaxia bat, gure gandik hurbilen dagoen galaxia, ikus daiteke ere bai. Baina apurtzu bat ilun, ez hemen egon da, ez gaizta izen bertan. Denbora, segunduak, ez. Berdin pasatzen dute. Baina urteak, egunak, bai. Adibidez, Venus, como curiosidad, artizarrak, dauka eguna urtea baino luzeagoa. Oso astiro biratzen du, eta orduan egunak irauten du urteak, baino apur bat, bi egun edo ez dakit orain datua zehazki, 270 piku egun eureten du bere urteak, eta ordea gure egun, lurreko egun, eta ordea, hori egun bat, 275, horrelako zeu zer. Ai, ez nago esaten galdera. Ara mako. Zenbat urte, orain errepikatuko. Zenbat? Urte daude. Zenbat irauten duen bidaia bat, Jupiterrerainoko bidaia bat? Ba, depende. Eta asko depende. Esan dela izuet, gutxi gora bera marterakoa. Ze marterakoak badaude nahiko neurtuta. Zer gertatzen da? Planetak ez daude beti posizio berdinean. Orduan, guk misioak bidaltzeko egiten duguna, hau da, espaziontzia bidaltzeko, hemendik zuzen ezin dugu bidali Jupiterrera. Bidean gauza asko topatuko ditu. Orduan, egiten da diseinatu misioa. Batzutan, heldu gara, edo heldu da misioa, 5 urtetan, beste batzutan luzeago, beste batzutan laburrago. Zergaitik da hori? Lurretik atera, eta asistentzia gravitazionala ditzen den gauza bat egin behar dute.
dala beste planeta batzuen inguruan pasatu, eta hor energia gravitatorioa hartu, gero beste batetik, eta orduan heltzen gara Jupiterrera. Ez da berdina, hemen eguzkia baldin badago, lurra hemen eta Jupiter hemen egotea, edo lurra hemen eta Jupiter hemen egotea. Eta erdibideko guztiak dauzkaten posizioak. Orduan hori, ezin da erantzun, horrela, 5 urte, ez, batzutan gehiago, beste batzutan gehiago, misio bakoitzak, behiratzen baldin baduzu, Cassini, ez dakit zer, izango dituzu datuak interneten, seguru. Adibidez, Marteraino bai, ez dakit The Martian pelikula ikusi baldin baduzue, baina ez baldin baduzu ikusi. The Martian, Matt Damon, Marten, bueno, The Martian edo, bueno, uste dut gaztelaniaz da Marte, baina kostatzen da bilatzen Marte, porque de Marte te sale todo, baina Marte pelikula jartzen baldin baduzue, ere bai. Oso ondo azalduta dago. Deitzen dira ventana de... nola ditzen da? Bueno, horrelako ventana batzuk daude, 2 urtero gertatzen direnak, Lurra eta Marteren arteko konfigurazioarengatik hor irauten duelako bideiak ahalik eta laburren. 4-5 hilabete, gutxi gora bera. Orduan Martera joateko 4-5 hilabete emango genituzke, baina bakarrik joan algara 2 urtero. Lurra eta Marteren arteko konfigurazioagatik. Egoteko posizio konkretu batean, zeinetan bideiak gutxi irauten duen. Ilargira 3 egun, horrelako zehose. Depende ere bai, baina bai, hortik, oso gutxi. Eta espazio internazional espazio, nola da euskeraz? Nazioarteko espazio estaziora, ISS horretara, bueno, orain ez dago joateko ondo, egun bat baino gutxiago. Baina ilargira hori 3 egun edo. Bizitza gehiago topatuko bagenu? Ni oso pozik, jarri. Besteak... A ber, bizitza topatzen baldin badugu eguzki sisteman, izango da bizitza bakteriano bat, eta orduan biologoek lanpilo bat izango dute, seguru. Hasiko dira danak aztertzen, ze motatakoa den, nola garatu den, ikasi ahal izango dugu gehiago nola sortzen den bizitza, nola sortzen diren gorputz txiki horiek, zelako egoera baldintzatan sortzen diren, segu bakarrik ezagutzen ditugu lurreko baldintzak. Orduan badakigu hemen gertatu zela. Baina beste baldintza batzuetan gertatu alda, ezin da gertatu. Hau ere, Rio Tinton, Huelvan, egonda zarete. Hor, NASAkoek egiten dituzte aurkikuntzak. A ber, joan altzara Huelvara eta da una eskursión muy mona, muy bonita. Bueno, NASAkoek hor badaukate laborategi bat. Hor, badaude, edo ematen dira baldintza batzuk, oso ekstremoak direnak, eta ikusi da ere bai, hor, bizitza sortu dela, bakterioak badaudela, eta gorputz txikitsuak, zelularrak eta unizelularrak, bizelularrak edo txikitsuak badaudela. Eta orduan adibidez hor aztertzen da, baina hori baino estremoagoak, tokiak badaude lurrean, baina planetetan are gehiago, orduan hobeto izango litzateke hor topatzen bada. Bizitza, gu bezalako bizitza inteligentea eta hori guztia topatzekotan, baina nik uste dut hori ez dela ezinezkoa, baina oso zaila. Oso zaila topatzen, ez oso zaila existitzen. Oso zaila gu beraiekin kontaktu egin ahal izatea. Zeren, Big Bana hemen gertatu bazen, jarriko zuen derantz, Big Bana hemen gertatu bazen, unibertsoa edo gu ezagutzen dugun unibertsoa, hau guztia iraundu. Gu hemen gaude orain. Gure zibilizazioak iraungo du tartetxo txiki hau, gutxiago, pero para que lo veáis, gutxi gora bera. Zergatik ez da beste zibilizazio bat edo beste zeo zer sortu hemen? Edo sortuko da hemen. Orduan ezingo dugu topatu, ezingo dugu elkar, igual topatu ahal izango dugu beraiek utzitako arrastoa. Edo beraiek topatu ahal izango dute guk utzitakoa, baina ezingo dugu elkar interakzionatu. Oso zaila da hori gertatzea. Ze gauzak oso urrun daude. Eguzki sistematik kanpo beste gauza guztiak hurbilen dagoen beste izarra 4 argi urtetara dago. Hau da, argi abiadurara joango bagina, que es cosa imposible, gaur egun, 4 urte tardatuko genituzke. 3,8 metro segunduko. Baina, asko. Baina, hori ez da garrantzitsua. Garrantzitsua da, hartara joateko abiadura horrekin 4 urte beharko genituzke. Ez da izango posible. Imaginatu, ematen ditugula 20 urte ara heltzen. Bueno, hartako, bertako seinalea guri heltzeko, hau da, nik bidaliko diet, dei bat egingo diet, dei hori ona heltzeko 4 urte beharko ditu. Ze seinaleak bai doazela argiaren abiadurara. Ez que de Martian ere bai hori oso ondo dago salduta, porque tardatzen du ere bai, minutu batzuk heltzen seinalea eta hori guztia. Edo adibidez, beste tipikoa.
eguzkiaren argia, sortzi ara ez dakit. Baina minutu batzuk hartzen ditu eguzkitik gure gaineraino heltzen. Orduan, gauzak eske oso urrun daude. Gero zu. Bueno, erantzungo ditut danak, No... Ez dut uste, badakit. Seguro. 100%. Pongo la mano en el fuego. Seguro. Ilargian egon gara, bueno, ni ez, baina ilargian egon dira pertsonak, bai, 100%. Eta ez baldin bauzu sinisten, Jon Altzara eskatu behar da, baina Jon Altzara ikustera bertatik hartu diren laginak. Eta alba duzu edo ezagutza baldin baukazu, aztertu aldituzu. Hori zabalik dago. Bidu. Bai. Badago, hori, itzaldea igualgo da interneten, baina gero badago ETV-ko programa bat ere bai eszeptiko zen asaltzen dutena. Claro, egia da gero interneten bilatzen baldin bauzuk ere bai esaten dutela ezetz, pero bueno, fidatu iturri fidagarrietaz. Esa, nora izu, venga, Fobos. Fobos handitu egingo du berez. Nola, hurbiltzen ari den, bere planeta, jatorrizko planetara hurbiltzen ari denez, Martera, hurbiltzen den heinean, abiadura aldatuko du, zer radioa txikituz joango da, bueno, hor, formulatxo bat dago, baina nola hurbilduz joango den, energia gehiago izango du, edo, eta orduan energia zinetikoa ere bai handitu egingo, zaio. Bai, hori bai. Hori da erlatibitateak azaltzen du, ni ez naiz horretan aditua, baina hori erlatibitateak azaltzen du. Interestelar pelikulan gertatzen dena, egin ahal izango bagenu, abiadura erlatibistetan bidaiatuko ginateke. Ez argiaren abiaduran, baizik eta abiadura oso altuetan. Eta hori, ahalbidetzen du denborak modu ezberdinean pasatzea. Ez dena egia, ez dena egia, edo hor pelikulan sartzen direnean en un beren general de ciencia ficción, ze pelikula hori da nahiko realista, Osea, ezin da gertatu gaur daukagun teknologiarekin, baina nahiko realista da. Baina gero azten dira con las dimensiones eta sartzen dira hor liburutegiaren atzean, hori a mí se me queda grande. Baina beste guztia bai. Osea, gertatu behar da, abiadura oso handietan bidaiatu garela. Orduan hor gertatzen dena da, eguzki zulo beltz baten hurbil pasatzen direla, orduan abiadura oso handiak arte dituzte, hor denbora pasatzen da ezberdin. Eta jatzera ezin da egin hori bai, denborak beti dijo aurreraka. Galtzen dituzun urteak hor, perdidos pa siempre. Denboraren hori da teoria Einsteinen erlatibitatearen teoria, y nos lo creemos, porque ez badago, oza, ari frogatuta dago baiet, baina, berez egin daiteke, zelan daitzen da, la de los gemelos, la paradoja de los gemelos, eta badamatela telefono oso zehatz bat, ez dira segunduak, baina denbora beraientzako pasatu da ezberdin, lurrean, eta ez da, orbitan daude, baina, hori egin da, frogatu daiteke datuekin, baina, klaro, da, hemen lortzen ditugun abiadurak, aldaketa hori da nanosegunduetako, oso txikia. Multiversoak, zer diren? Da teoria bat, hori bai dela hipotesia dena, unibertso ezberdinak aldi berean existitzen direna. Ez que kostatu egiten zait asko, ez da sinesten dudan edo ez dudan sinesten, ez que kostatzen zait asko ulertzea azaltzen dutena. Da teoria bat, niretzako zaila dena ulertzen, orduan,
Bai, asko egon daitezkela aldi berean. Orduan, teoria ez dago 100% frogatuta, baina, bueno, Einsteinek eginda aurrezandako gauza asko ere ez zeuden frogatuta, eta orain bagoaz frogatzen egitaskoak direla. Orduan, igual, frogatu aldela noizbait egitakoa dela, ba ez dakit, baina kostatu egiten zait, porque ez dut ulertzen bat ere zertan oinarritzen den, matematikoki, ez dut ulertzen. Osa, niretzako hori da otro mundo. Eguzkiaren ez, beti daude toki berdina. Bai, daude orbita establetan, bai. Bai, Satlantisek bidalitakoa. Satlantis da enpresa. Urdaneta ez dakit zer. Urdaneta gioi... No me quedo con Urdaneta Bizkaiako eskola bat delako. Bai, jaurti zuten atxo edo eren egun. Bai. Lurra goitik ikusteko. Eta argazki oso presisoak ateratzeko lurrarenak. Eta gero beste gauza gehiago, baina hori da besteen artean. Urruntzen ari dela, bai. Urruntzen ari da, pixkanaka, Fobos baino askoz ere astiroago, baina bai, urruntzen ari da. Gero eta urrunago dago lurretik. Bai, porque Fobos bezala hurbiltzen dijoala, baina denbora asko falta da, Baina bai, galdu egingo dugu. Merkuriok segurazki hasieran bazeuzkan, eta galdu zituen horregatik, joan zirak urruntzen, eta Venus imaginatzen dut arrazoi berdinagatik. Igual asteroide bat etorri zen eta gaurti zuen, pero... momentu hortan, oraindik itsasoa geratzen bazaigu, edo oraindik geratzen baldin bezizkigu kontinenteak eta itsasoa, marearik gabe geratuko gara. Baina momentu horretarako, yo creo que nos hemos cargado la tierra, eta ja, ez da, geratzen ez urik, ez kontinenterik, ez... Imaginatzen dut, momentu horretarako lurra egongo dela Marte bezala, basamortu bat. Asko falta delako, y nos lo vamos a cargar. Es que, sí, nos lo vamos a cargar. Ez dakit. Ez dakit, berez. No, que no. Jakingo banu, igual novela emango zidaten, pero ez da. A ber, eguzkiak ere bai harrapatuko gaitu. Hori gutxi gora bera badak iguzen bat denbora faltazen, ez dakit datua. Baina, momentu horretarako ere bai, gu ja apurtu dugu lurra, apurtu edo, akatu dugu lurraiko bizitza. Baina, momentu batean gure eguzkia ez du estandarik egingo, gure eguzkia den izar mota izateagatik, egingo duena izango da erraldoi gorri bihurtu, orduan handitu egingo da, eta Venus dagoen tokiraino edo helduko da. Orduan hor ere bai, ja desagertuko da lurra. Igual oraindik ilargia dago, y ya nos la ha comido el sol, ez dakit, ez dakit zkitatuak. Ez, ilargi batzuk egiten dute estanda, eta beste batzuk handitu egiten dira, erraldoi gorri bihurtuz, eta gero ja txikitu egiten dira berriro. Baina beste batzuk estanda egiten dute, supernova eta hori. Baina hori, bi mota daude gutxi gora bera, bi izar mota, eta gurea da de las de... Bai. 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 Ez que hau ikusiko da YouTubeen, Eta hori nire iritzi izango. A ber, ez que zaila da. Niretzako egingo dugu uda honetan etika espazialeko kurtso bat, etika espaziala eta ez dakit zer, UPV-en, Bilbon. Eta hor, gaioi buruz eta beste batzuei buruz hitz egingo da. Oso zaila da. Niretzako, nire ustez, eta horregatik esan dut aterako la YouTubeen, ni no quiero decir ninguna burrada, porque me pongo, baina niretzako uste dut espazioko gaiak, gaur egon diren arte, egon diren bezala, agentzia nazionalak edo publikoak egon direnean sartuta, gauzak ondo funtzionatu dute, elkarlana egon da, ez zegoen, bat zegoen, segon da karrera espazial deiturikoa, eta hor bat zegoen lehia bat lehenengoak izateko, baina hori oso ona izan zen. Zen nahi zuten lehenengo heldu. Baina orain ja privatizazioarekin, eta agentzia berri hauek
astearekin zeintzuk opakoagoak diren, ez dituzten zabaltzen beraien datuak, ba, zailagoa da. Zer, adibidez, agentziaz dienatarrak egiten baldin baditu gauzak, eta ez dakigu zer egin duen, igual guk errepikatuko ditugu. Harremanak daude, baina ez dira onak, ez dira argiak. Osea, beraiek zabaltzen duten nahi dutena. Eta egin aldute, claro, no hay por qué. Eta NASAkoek ere bai, dauzkaten politikaekin, eta ESAk ere bai, badauzkate datu batzuk, adibidez ni planetei buruz dakidana, batzutan daudela gordeta, hilabete batzuk, edo beraiek lan egiteko datu horiekin, baina gero zabaldu egiten dira. Zein dira Agentzia Nazionalak eta beraien politika hori da, gauzak zabaltzea, eta berri bihurtzea, eta hori, elkar banatzea. Baina beste batzuk ez, eta gero ja sartzen den baldin bagara enpresa pribatuekin, horiek nahi dutena dela irabazi, beraien eina edo beraien helburu finala ez da gauza gehiago jakitea, da diru gehiago jakitea. Orduan, hor problema bat daukagu. Bai. Bai. Bai, gehiago okertu alda, asteroide baten talka baten eraginez, baina asteroide horren talka izan behar du hain handia, que ya nos va a dar igual lo que pase, baina bai, aldaketa klimatiko bat egongo litzateke, dinosaurioen desagerpena gertatu zenean bezala, eta, bueno, pues nada, mal, fatal. Baina, bai, izan zitekeen, aldatzea, depende non ematen dion, kolpea. Baina, bueno. Ondorioak zuntzigarriak, fatal. Berdina. Osea, talka oso handi baten eraginez izan behar du, orduan, eta urtaroak galduko genituzke, adibidez. Edo gehiago okertzen bada urtaro ekstremoagoak. Neskak ere bai galdetu alduzue. Bueno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 zaudete. Gutxiago zaudete, baina galdetu alduzue. Zer? Galderak egiten. Eta beste gelatan, igual, daukate galderarik? Ez. Bueno, jarraitu mutilak, baina esaten dut neskena, eta bestela bukatzeko como último apunte, zeren ni behin egon nintzen itxaldi batean, eta, itxaldi askotan egon nahi izan naiz, baina publiko moduan, eta islariak, neska, esan zuen, gero hitz egiten dugu asko berdintasunaz, eta ez dakit zer, baina itxaldietan beti galdetzen duten gizonezkoek, edo bakarrik gizonezkoak, edo gehiago gizonezkoak. Eta hori izaten da, neskak pentsatzen dugulako, ni ezin dut galdetu gutxiago da, nire galdera izango da tontakeria bat, horrelakoak gara, danak, que ya os lo digo, neskei bidatzen dizuet, porque somos así de tontas, seguro ez dela tontakeria bat. Nire ere bai beldurra emate dit, eta inoiz ez dut galdetzen, así que no debería de hablar muy alto, baina saiatu zaitezte, osea, ez izan beldurrik. Txikien geletan, beti galdetzen duten neskak. 8, 9 urtera arte hor ez daukate lotzarik, gero hasten dira ja. Ja. Ja, luzatzen ari da, bai. A ver, esan. Vale. Ez dakit errutik, ez, ja, ez da? Vale. Hala, listo. Zuei ere bai. Eta zuei galdera egiten.